Gaur egun nahiko zabalduta dago hiriek duten aposturik handienetariko bat dela jasangarritasuna, eta nik esango nuke ez dela bakarrik nahi bat, ez da asmo bat, da behar bat, ez? Planetak ez du jasaten momentu honetan daramagun dinamika, eta horrek suposatzen du hiri guztietan egin behar dela alegin bat alde hortatik. Gazteek duela gutxi erakutsi digute ze nola ikusten dute, eta beraiendako ere bai utzi behar dugu planeta hobe bat, eta hori hasten da hiri guztietatik lan bat eginez alde hortatik. Nik uste hiru oinarritan bereziki planteatzen dugu hirian jasangarritasunaren dinamika: alde batetik energiarena, bestea azpiegitura berdeak, eta beste aldetikan mugikortasuna. Eta bueno, orain arte egindakoa, bakizue, mugikortasun alorrean daukagu plan hiri 30, badaukagu ere Pio 12ko korredor jasangarria edo amabilizazio plana, baina baita ere itinerario eskolar seguruak, eta bueno, beste aldetikan energiari dagokionean badakizue operadore energetikoa martxan dugula, urrengo urtean tope egonen da ja bere zerbitzua eman ahal izateko, egin dugu autokonsumoarena edo eraikinetan passive house sistema implantatu, ez? Edo azpiegitura berdeari dagokionean dakagu ekoparke, Arantzadiko ekoparkea, ez? Ekonomia zirkularraren ingurukoa sustatuko dena, edo txantrea, hegoaldeko txantrean parkea diseinatua dagoena, eta parke jasangarria izena erabili alduguna. Eta baita ere oso polita eta oso importantea dela baratza urbanoen sarea, ja 5 eta beste batzuia esperoan daude martxan jartzeko. Hori guztiarekin badakigu hori egindakoa, baina egin behar dugula askoz gehiago oraindikan, eta hurrengo 4 urtetan planteatzen dugu adibidez hemen bertan Bosquezilloa hau bihurtzea bulebar bat, oinezko endako eta txirrindulaz pasatu ahal izateko. Honek egingo du lotura Aldezarra eta hiriko mendebaldeko zonaldea, baina baita ere Takonera, gaur egun Bosquezillo eta Takonera beraren arteko zera austura dago, eta horrekin lotuko genuke lotura. Eta hemen bertan aprobetxatuz kafetegi bat dagoela, sortu nahi dugu txirrindularien dako gune bat. Hori alde batetik, beste aldetik badago beste oinezkoen dako itinerario polit bat, Arresien ingurukoa, moztu eta dagoela orain momentu enten Labrit pasarelako desastrea ikusirik, eta nahi dugu lehen bai lehen olako konkurtso bat egin, izateko diseinua eta jarri alizateko beste pasarela berri bat. Arrosadian daukagu beste proposamen bat, eta da Txantrean eta Sanduzlain ari garen moduan horrelako korredore jasangarriak egin, ez, eta kasunetan izango zen iparraldetik egoalderaino bat erditikan, eta horrek lagunduko du desente auzo honetan, bai komertzioaren aldetik, baina baita ere paseo polita eta seguru bat izan dadin. Baita ere, energiari dagokionean badaukagu pobreziaren kontrako plan bat, badaukagu ere ez gara azten, hasi ginen lanean, baina dago arazo finanzieroak, bereziki estabilidade legea dela eta Montoro barkatu legea dela eta, baina nahi dugu Santo Domingo baratzetan dagoen politikiroldegia eta parkaleku lurperatua proiektu hori garatu 4 urte hauetan. Baita ere daukagu beste planteamentu bat, eta da UMNarekin batera, eta posible bada bertan UMNako eremuan jardin botaniko bat burutzea, bereziki Pirinetako naturari lotuta egon daitekena.